Usue Alberdik Esne Berriketan kontakizun liburua aurkeztu du Begoña Durruti ilustratzailearekin batera. Idazleak emakumeen ahotik eta bihotzetik jasotako esperientziak bildu ditu lan berri honetan. Norbaitek ahoz kontatu, nik belarriz jaso eta idatzi zemandako istorioak biltzen ditun liburu bat. 2 urteetan egindako entzuketa ariketen emaitza, hainbat herritan izan naiz, hainbat emakumerekin elkartu eta haiek kontatzeko zeukatena entzuten, norbanakoekin ere aurrez aurre gelditu eta hainbat istorio biltzen, eta Begoña Durrutiren ilustrazioek sortzen dituzten atze oihal hoiekin, josi dugu Esne Berriketan izeneko liburu hau. Esne Berriketa deitu izan zaio gure bailaran garrantzia handirik gabeko hizketari. Normalean emakumeei buruz ari zirela. Eta titulu hori hartu, buelta eman eta belarria jarri nahi izan dugu, ustez entzutea merezi ez duen horrek kontatzeko daukan horretan. Ni atzetiken berak erranduen kortina hori, zango puntetan joan naiz, bazterretik, ukitu batzuk, ari batzuk, akorde batzuk, istorio guziegan naiz pixka bat lotzen, bata giro bat sortzen, bat egiten duena kontakizun guziekin, txantxak jarriz, umore txantxa bat, hortxe ezin egon giro bat, hortxe... Eta nik uste denen artean lortu dugun zerbait maitasunez egine eta zintzoa eta kutxune eta koherentea eta aski politan ikusten. Ona urxirripa bat intziraroana, gainartako zerua bezen bat urdina. Lehenago salto batez pasatzen zuena, orai doi emanez, harri xapatu. Herrirat heldu eta zaila du zafratzen, zapatari errausa eskuz xagutzen. Kaputxina burutik laster behititzen, eta hixili elizan da